Gure helburua beti da desagertzea, beharrez izatea. Nire izena Bea Zeberda, sexologoa naiz eta naizen elkartean egiten dut lan. Zer egiten duzue erakundean pizkat kontatu alde guzu? Sexualitatearen inguruko informazioa ematen dugu eta baita formazioak ere profesionalei. Formakuntza hori eskoletan zabaltzen da, edo nola edatzen duzue zuen laguntza? Guri etortzen zaizkigu formakuntzak eskatzera. Kontua da, egon beharko litzatekeela integratuta unibertsitatetik, hainbat karreretan, itzali batekin ez da konpontzen. Orduan, profesionalek gabezi hori nabarmentzen dute. Aspaldi honetan antolatzen direnean horrelako itzaldiak oso guraso gutxi joaten dira. Eta irakasle moduan, zer izan behar dugu kontuan? Haurtzaroan, bi oinarri garrantzitsuenak direla, familia eta eskola. Beti bizi beharko dutela bi arazorekin, bat aldagelak, hori eurentzat beti izango da tentsio puntu bat, eta beste bat, hasten direnean ligatzen. Orduan, bi gauza horiek kudeatzen ikasi behar dute txikitatik, zuk ez duzu zertan eskutatu behar, ez da ezer txarra, baina ez duzu zertan zure intimitatea kontatzen ibili behar. Batzuetan gertatzen zaigu eskolan kontatzen dutela etxean baino lehena. Irakasleren batek esan dizu noizbait trantsizioaren ondoren ikasleak hobeto ikusi dituela? Bai, batez ere txikiak direnean, trantsitoak emoten direnean, nabarmen aldatzen dira onera, lasaiago daude, hobeto daude. Ondo dago ere, erreferentziazko pertsona bat eukitea eurek askotan asko izten direlako, itxiek dira, beldur dira. Irakasle bat euki edo beste bat euki, zezberdin izan den garapena. Eta zezberdin izan da gelakideen jarrera. Orduan, irakasleak zelan lantzen dituen gai horiek eta zelan mozten dituen ala ez, oso garrantzitsua. Ikasleen jarreran ere eragiten du, ez? Bai. Itzaldiren batean irakasleek egoerarekiko beldurra dutela nabaritu duzu? Askotan kriston beldurra daukate, baina ez dutelako ezagutzen. Entzuten dutenean eta azaltzen diezunean, beste modu batean ikusten dute, ez? Eta gero behin gertatu zait gurasoen itzaldi batean, eta beste behin irakasleen formazio batean, norbait astea hori uka, eta ezetz, eta hori dela ez dakiz zer, eta orduan esatea, hau izango da bere irakaslea, batela, ez? Orduan, esaten ari zarenakin, hori dago, eman beharreko aurrera pausua, hezkuntzan egon behar dela ikastetxeetan, ez? Gizarte mailan eman behar da begirada aldaketa bat.